Aste musikalaren bosgarren eguna dugu gaurkoa, azken eguna. Lau egunetan zehar Jamaika izan dira oholtza honetatik igaro diren umeak. Igaro diren gazteak, musikatrenak eta partiturak. Guztiak asmo bakar bat betetzea. Zuei guztioi gazera sentian aztea melodia gozoen eta latetakoen bitartez sentian aziera. Gaurko saioa pol taldearekin hasiko dugu eta egunetan bezala ondoren musika tresna eta kasi ezberdinak astuko dira gure aurretik. Hemengo saioa bukatutakoan onaino jokatu ginen bezala jongo gara, bata txikiarekin kalekira goko plazara jo. Antxe emango diogu bukaera aurteko musikalari, zeigarren aste musikalari. Datorren urtean, berri zelkar ikusiko dugunako esperantzarekin, agur eta eskerrik asko egun guztietan eskaintzen diguzuen arretaren gandik eta eman diguzuen gozaren gandik. Izan da ia gakua, saio zuen guztokoa, eskerrik asko.